Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Urkomeko Jurre Peñagarikanorekin hitz egingo dugu momentu hontan eskutartean duten proiektu bati buruz. Dena den, orain has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1553ko maiatzaren 24ean Nikolas Koperniko astronomo poloniarra jaio zen. Horretaz gain, maiatzaren 24ean ere, baina 1819an, Britainia Handiko eta Irlandako Victoria erregina jaio zen. Bestalde, gaurko egunez baina 1941ean Bob Dylan musikari estatu batuarra jaio zen. Eta bukatzeko, maiatzaren 24ean, 1945 urtean, Priscilla Presley, Elvis Presleyren emaztea izango zena jaio zen. Jarrai dezagun gaurko lerroburuak ikusten. Berrogeita zazpi koronavirus kasu berria atzeman dira Nafarroan azken egunean, martxoren 14 izan den kopururik txikiena da. Tuterako nekazaritzako elikagaien hiriak Grupo Ubesaren lantegi berri bat hartuko du 12 milioi euroko inbertsioarekin. Europako funtsen kudeaketan gardentasuna bermatzeko foru lege proposamena aurkeztu du EH Bilduk. Unibertsitatean sartzeko selektibitate frogak ekainaren 2, 3 eta 4 eginen dira. Txibinte lehendakaria foru komunitateak kategoria goreneko destino gisa aldarrikatu du Fiturren. Iruñeko udalak kultura aniztasunaren nazioarteko eguna ospatu du elkartekin batera. Bere pisuz eroraztea erakusketa Ziudadelako labearen ezaugarrietara egokitu da errepikapenaren bidez konbentzionaltasunarekin amaitzeko. Isiltzen joan zirenak Ameli eta Xirrikituen Jostunen kontzertu dramatizatua eskainiko dute, gaur arratsaldeko 7 Kondestable jauregian. Euskadiko Orkestraren kontzertua Baluarten asteartean arratsaldeko 7:30. Kantu eta hitza 2021 zikloaren barne Maria Rivero tribu bandaren parentesia Oko Andre Maria plazan euri eginez gero erraldoien txokoan ostegunean arratsaldeko 7:30. Aste hontako agenda errepasatuko dugu. Gaur arratsaldeko 4etan mikrofikzio eta umore beltzeko tailerra eskainiko du Kerman Arzaiusek Pamplona Negra ekimenaren barne Baluarten. Bestalde, gaur ere, baina arratsaldeko 7etan eta Kondestableren jauregian, Ameli eta Xirrikituen Jostunek isiltzen joan zirenak kontzertu dramatizatua eskainiko dute Lourdes Iriondoren omenez. Ostegunean, Maria Rivero eta tribu bandak parentesiak kontzertua eskainiko dute Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 7:30 aurrera. Ostiralean gainera, Rafa Ruedaren kontzertua egonen da arratsaldeko 7etan Katakraken. Larun batera pasatuz, goizeko 12etan eta 3 urtetik gorako aurrentzat, ipuin kantariak izanen dira Zabalguneko Zibiboxean. Musas Ifusasek kontatu ala kantatu hasieratik abiatu ikuskizuna eskainiko dute. Larun batean eta goizeko 12etan baita ere, Atxepatik Aunitzurtez kontzertua eskainiko du Katakraken. Latin jazz boskote honek kanta euskaldunak moldaketa afrokubatarrak gehituz interpretatzen ditu, euskal folklorearekin lotutako sustraiak eta jazza gustoko dutela adieraziz. Horretaz gain, larunbat arratsaldean 5:30 monotipia sormen lantegia eginen dute Sanduzelaiko Zibiboxean 6 eta 11 urte bitarteko aurrentzat, eta sarrerak 2 euroko prezioa izanen du. Eta bukatzeko, larun batean arratsaldeko 6etan, Musas Ifusasek ipuin kantariak eskainiko ditu Milagrosako Zibiboxean 3 urtetik gorako aurrentzat. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, neurriak malgutzeak bidaiatzeko aurrekontu eskaerak bikoiztu egiten ditu. Argazkiaren bidez, dantza kalera itzultzen dela erakusten du. Gainera, Notiziasek 4 alkatek Itoizko urtegiko kontu pendienteak berrikusi dituztela azpimarratzen du azalaren goiko zatian. Horretaz gain, Nafarroan datuen legea hausteagatik 225 erreklamazio tramitatu direla jakinarazten du. Baita gaur hasiko dela 2018ko Kasedako krimen hirukoitzaren epaiketa ere. Bestalde, astebetean indarkeria matxistaren 6. biktima izan dela aipatzen du.
eta UPN-eko kideek oroimen historikoa berrikusten duen taldea sortu dutela ere nabarmentzen du. Bukatzeko, Tuterak 601 egunen ondoren, zezen jaiak berreskuratzen dituela jasotzen du azalean. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, pieza erabilien legez kanpoko salmentak, Nafarroan, autoen aldi baterako bajak 70%an areagotzen dituela da. Argazkiaren bidez aldiz, Covidak gazteak markatzen dituela nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroan 51 kutsatu berri erregistratu direla jakinarazten du, 2 hilabetetako datu baxuena. Gai aldatuz, pandemia izan arren, Tuteran tauromakia izanen dela ere aipatzen du azalean. Futbolean, Tximi Budimir eta Kike Garzia hurrengo Osasunako eraso hirukotea izanen direla azpimarratzen du. Eta azkenik, jokoak hasteko 60 egun falta direlarik, Nafar kirolariak nola dauden jakinarazten du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Macronek epaimahaiak jada eskuilatuta zuen hizkuntzen legea zigilatu duela dio titularrak. Argazkiaren bidez, Afrikatik bidasoan itota hiltzera pasaden pertsonaren kasuan nabarmentzen du, muga pasatzen astebete eman ondoren. Bestalde, Sarek ibilian lelopean etxerako bidean bultzada eman nahi duela ere jakinarazten du gaurko garak. Eta Astiberri Ediziones egungo komikiaren erreferenteak 20 urte betetzen dituela aipatzen du. Amaitzeko, kirol emaitzak jasotzen ditu azalean. Eta Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, astebetean, koronavirus kasuek 121 behera egin dutela da. Horretaz gain, Marisa de Simonek Nafarroako IU-ren lidergoa utziko duela jakinarazten du komunikabide honek. Eta azkenik, Osasuna, kide errepresaliatuei omenaldia egin dien lehen taldea dela ere aipatzen du. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera pasako gara. Gaur, zerua oso hodeitsu edo estalia egongo da goizean, eta euria egingo du. Euria kostaldean hasiko du eta gero hegoaldeko beste leku batzuetara zabalduko da. Arratsaldean, barnealdean atertzera egingo du, baina euri txikia egiten jarrai dezake noizbehinka kostaldean. Gauean, hodeiak gutxitu egingo dira. Iparraldeko haizea nagusituko da eta tenperatura maksimoak jaitsi egingo dira. Orokorrean 15 gradu inguruko balioak izango ditugu. Eta bihar, asteartean, hasieran zerua tarteka hodeitsu egongo da, batez ere iparraldean. Han, euri txikia edo zirimiria egin dezake noizbehinka, batez ere kostaldean. Eguerditik aurrera, barnealdean giro eguzkitsua nagusituko da. Aldiz, iparraldean goizeko hodeien hondarrak desagertuz joango dira. Temperatura maksimoek nabarmen egingo dute gora, nahiz eta arratsaldean iparraldeko haizea ibili. Kaixo, Jurre, zer moduz? Kaixo, egunon Maite, oso ondo. Ongi, konta iguzu pixkat zu Urkomeko kidea zara, ez edo Urkomekoa, eta beste zenbait talderekin elkarlanean proiektu bat ari zarete burutzen. Bai, proiektu hau orain dela urte batzuk hasi ginen, taldean gaude Neiker, Latxa Esnea Kooperatiba, Urkome dela Urola Kostako Landagarapen Elkartea, pixkat beste landagarapen elkarte guztiekin batea amankomunen gu gaude baita, ez? Eta daude baita Maria Akle diseinatzailea. Eta, proiektuak nahi duna da artia, hemen latxa ardiaren artia daukaula, urtero eskilatze dutelako, proiektu honen bidez nahi duna da balorizatu, ez? Eta ehungintzara dedikatzeko pausoak eman, ez? Baina arte egia esan galduta egondan gai bada, ez? Leheno bai ibiltze zala asko ehungintzarako, baina azkeneko urtetan junda galtzen, daukalako lan asko. Egia esan latxa ardiak daukan artilea da pixka iletsua da eta lan asko dauka da orduan
orokorren baita ikuste dugu, ez, dendetan eta mundu globalizatu hontan, azkenen fibra sintetikoak izan diala gehiago jarri dianak baloren eta lehen gaiak edo dauzkagunak pixkat baztertu india, ez. Nik uste hain pixkat hori aldatzen nahi dela, guk merkatuan hori bai ikusi deula, eta dago jendeak nahi duna, ez? Baina egia da, posibilitate hori baita erakutsi egin behar geniola, orduan, ea posible zan hori eitea, eta, guk justu proiektu honen bidez, demostratu ahal izan dugu, baietz, guk 100 bat, kasu hontan da, pixkat, abrigo bezala edo erabiltzeko, eta justu gure proiektuan barrenen dago Maria Akle diseinatzaileak, beak egingo du udazkeneako abrigo sorta bat edo kolekzio berri bat eta artillarekin erabiliko dana. Eta nola jarri zineten harremanetan lau elkarte desberdin hauek? Bueno, diseinatzailea ez, eta gero zuek. Orain dela, egia esan, proiektu hau honen aurretik egon ginen baita, beste aurreko proiektu baten, eta justu batea egon ginen bai Neiker, Latxasnea eta kasu hortan baita Landagarapen Elkarteen Federazioa. Eta nik ordundik ezautze ginen, elkarre ezautze ginen, eta ordun bai aztertu genitula pixkat, artilleekin zer gauza egitea zeuden, ez? Orduan, bai aztertu genitulan gauza batzuk ondo atea zianak, beste batzuk gaizki, baina bide bat ikusi gendun ehungintzakoa, eta horregatik aurkeztu gendun bigarren proiektu hau, eta hemendik hortik sortu da, ez? Ehun berri hau sortzearena, eta emaitzak behintzate momentuz onak dira. Itxaropentsu gaude, ez dakit gero espero deuna da, jendeak hori baloratzea benetan, ez? Hemen daukagun lehen gai bada. Azkenen, hartalde guztik, hemen Latxardin hartalde guztik, urten behin, eta batzuk inkluso 2 aldiz eskilatzen dituzte. Orduan, daukagu lehen gaia hor daukagu. Orduan da jakitea pixkat aprobetxatzen, ez? Nahi zaila dela artillea hau lantzen. Bai, beste horregatik merkatuan, adibidez beste ardi batzuna artillea oso preziatua da eta erresa dalako lantzen, ez? Baina hau lehen esan dizuten bezala, nola hilek ere oso luzek dira eta zailagoa da. Baina horrek ez du esan nahi, ez dauka nahi ezin danik erabili, ez? Eta gorra egia, hementxe, arazo berdinakin gaude, bai batez ere Nafarro iparralden, hemen Euskal Autonomia Erkidegon eta iparralden ere bai. Frantziako hegoalden ere arazo berdina daukate. Hemen dauden arrazak oso berdintsuak dialako, hemen hobeto egokitze dialako, baina daukate ze asko, ez? Hile luzia daukate baina, guk demostratu dugu posible dela eta 100 bat egin daitekela eta gero ikusi behar dugu merkatuak, ez? Merkatuan hori ea posible dan, ez? Ea posible dan hori erabiltzea, erabilgarri izatea eta merkatuan baloratzea, baita guk baloratzen den bezala, ez? Eta, justu diseinatzaile bat taldean egoteak, segurazki balion jarriko dula produktu bat, 100 bat, igual beste modu baten igual ez genukenak baloratuko, ez? Eta horregatik gaude itxaropentsu, ia honek ematen dion huelda, baloratzen hastegean berrirore daukagun lehen gaia, eta lortze deune baita horrekin, beste hainbat enpresa edo beste hainbat pertsona golako produktuak erabiltzea dituztenak aprobetxatu eta erabiltzea baita lehen gaia hau, ezta? Eta gu hortako gaude, guk nahi duguna da daukagun lehen gai hau baloratzea eta merkatuan jartzea. Eta gero hor merkatuan ze enpresa edo ze diseinatzaile edo nork erabili, beraien eskura jartzea eta aurre ateatzea, hartzailei behintzat ez kosteik eukitzea,
ez? Momentu honetan koste bat da, beraientzako, ez dulako inorrek nahi, orduan, nolabait, hori botatzeko ere azkenen kostu bat da beraientzako, ez? Eta guk nahi deuna da, justu alrebez, oain dela urte batzuk bezala, artile hori materia prima dela, eta hori beraiei ordaintzea. Hori nahiko genuke. Eta orduan, arropa hauek edo kolekzioa noiz aterako da, eta non egonen da ikusgai edo salgai? Espero deuna da, udazkeneako ateratzea. Zerik, hau ia ionen bukaeran edo urrungo hien eukiko deu, eta orduan ja kolekzioa ja Mariaklek aterako du udazkeneako. Hori ja pixkat behan eskutziko deu, nik uste prestatuko digula proiektuan bertan baita badao, nolabait kolekzio hori horren divulgazioa eta hori baita pixkat aurrikusita daukagu, baina hori pixkapean esku utziko deu, aber nola egin nahi duen, baina jarriko geha kontaktuan berriro ere zuekin, eta posibilidan nik ja eskatuta daukat, kolekzioko, bai, porque esan zuen numeratuta jungo ziala eta lehenengo kolekzio izango zara, eta orduan ja taldekoak ja igia eskatzen ja. Nahi deula bat, osea, que... Horratuko da, orduan bestentzat. Bai, ez da, egongoa, pentsatzen baiet, aliatuko dela. Eta espero dugu jendek gustatzea eta berriro in behar izatea. Horrek, hori izango litzake, oberena isiko izango litzake, osea, que, bai. Eta, ipatu duzu ez, artilau luzeagoa eta lodiagoa dela, orduan gero arropak ere negukoak dira potoloak eta goxoak, hola? Bai, arazoa pixkat etortzea ez, eta pixkat zarkarrak gira, guk baserritan eta ikuitzen bari mazu artile hori, zeitu notatzen zu ez, ze latza dan, eta orduan, bai behar izan dela, hau lortzeko nahasketa bat, beste produktu batzukin, osea, desberdinak ditugu nahasketa diferentekin dialako, baina bai bat eukiko deu 150 behintzat latxa artileakin, eta gero hortaz apartekoa fibra naturalak izango ja, edo reziklatuak. Osea, bai pixkat sostengarritasun hori, bai ikusi deula beharrezkoa proiektu hontan bermatzea. Eta orduan, dauden eunak eta horregatik, azkenen bai diala normalen gainen jartzeko, osea, neguko izangoa, gainea kolekzioa udazkenen ateakoa, osea, neguko erropak dira kasu hontan, eta hori, itxore pentsu, aber jendea guztete zaion. Baina gutxinez ez pikatzeko, gain du, bestela jendek ez du erabiliko, eta importantena da jendek erabiltzea. Bai, hori da. Eta gero, hau zaintzeko orduan, arropa hauek zaintzeko, zerbait berezia egin marko da? Hori ja, euna sortzen nahi dan enpresak esango digu, ja, normalen beraiek jartze dute etiketadua, nola zaindu behar dan. Baina, normalen olako eunak normalen ez dira eguneroko gauek bezala asko garbitzen. Osea, normalen ez dira oso erresak dira. Zatik, egia da fibra naturalek askozaz erresagok diala horiek mantentzea. Eta ez dutela garbitasun zea handi bat behar baizik, eta fibra natural horiek bermatze dute beraiek ere ondo mantentzen diala, ez? Orduan, baina behar jarriko digute, nola zaindu eta zein behar deun. Orduan, proiektu honen bitartez, pixka bat da ez, bermatzea, aipatu duzuna, artzainek behitzat galerarik ez izatea, eta bestetik ere, nolabait moda jasangarri bat sustatzea, ez? Horiek izango lirateke bi helburuak? Bai. Gure helburua azkenen da sektoreko, osea, artzantza sektorean, momentu honetan koste bat eduna ez kosteik izatea, eta inkluso posible barin badeu beraiek
diru bat lortzea lehen gai horregatik, hori da izango litzake hoberena. Eta gero eredu sostengarri batekin eta jasangarri batekin nahiko genuke baita trazabilitate sistema bate baita eratzea, nun benetan zuk ehun dotela hori jasotzen dunak jakin dezala hemen bertako artileekin indako produktu bat dala. Hori baita pixkat lantzen nahi gea proiektuan, artikulu horren edo ehun horrekin batea indako jantziak edo abrigoak jar dezala baita hau hola mantentzean da, baino baita jakin dezazula hau bertako artileekin indako produktu badala. Eta nik uste hori dala benetan importantea, ez? Guretzako baita proiektu honetan. Jendeak baloratzea baita daukaguna, ez? Denok. Orduan, udazkenean ez, aterako da, dena ongi badoa kolekzio hau, eta gero ze pasako da proiektuarekin. Hor, amaitutzat ematen da eta gero baloratu beharko dira emaitzak, ala gero etorkizunera begira ze asmo dago? Bai, proiektu honekin, proiektu piloto bezala da, emaitza lortzea. Emaitza hori lortutako baita guk biabilitate txosten bat egingo deu, eta ikusiko deu benetan produktu horrek merkatuan zenbat balioko luken. Eta ikusi behar deu merkatua prest ote daun balio hori emateko edo ordaintzeko. Eta benetan gero bideragarria dela ikusten barima da, eta jendea prest barima da diru hori ordaintzeko, izango litzake gero prozesua pixkat industrializatu eta aurrea ematea, azkenen. Orduan pixkat orain ikustera, ez, gertatzen den? Bai. Hola, espektatiba pixkat nik ustet bada hola, aber zer nolako tejidoa, ez nolako tela edo euna izangoan, eta bueno, bai. Jendeari gustatzen zaio? Bai, nik baita zet ikusi, nik bakarrik argazkitan ikusiet, osea, baita nik uste taldeko guztiak bai desiatzen gaudela. Ikusteko, jasotzeko, eta ze emaitzak emate ditun, benetan hori da importantea, ez? Ikusi ze kostek dauzkan, eta gero merkatuak prest daun hori ordaintzeko. Hori da importantea. Ez dakit ja bukatzeko, zerbait gelditu izan zaigun, ez dugun aipatu eta garrantzitsua den esatea, ala, besterik gabe ez, adi gelditu beharko garenean noiz ateratzen duzuen kolekzioa. Bai, nik uste jungo gehala komentatzen, berriro ere deituko zaituztegu, beratik iritze zaigu proiektu oso politia dela, eta lehen esan bezala, azkenen ez da bakarrik Euskal Autonomia Erkidegokoa, nahiz eta kooperazio proiektu hau hemen garatu den, baizik eta Nafarroa iparralden eta ipar Euskal Herrien baita daukaten arazo berbera da, ez? Orduan, emaitzak onak barin badia denontzako izango aberasgarria proiektua. Orduan, denontzako ona izan da dira, hori nahi du. Eta batez ere, hartzantza sektoreako, bain momentu honetan, nahiko, gai honekin ere, nahiko, pesimista daudelako, eta olako optimismo kutsu bate baita eta olako proiektuko ondo etortzaia. Espero dezagun primeran joate, eta orduan itxarango dugu, ea noiz izango den aurkezpena eta hitz egingo dugu berriz ere. Hoi da. Ia urrengoan, ikustegian abrigo latxa artillekin indako abrigo horrekin. Erakutsiko diguzu orduan. Eskerrik asko Iurre gurekin hitz egiteagatik. Zuei, zagatik. Eskerrik asko, agur. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Antxoainen haur eta lehen hezkuntzako umeentzat 2021ko udako txokoa eta jostaldia antolatu dituzte. Uztailaren 19tik abuztuaren 6ra izanen dira euskarazko eguneko udaleku hauek, astelehenetik ostiralera 9:30 ordu bata bitarte.
Eguraldia lagun, kanpoko jarduerak eginen dira nagusiki, eta behar izan ez gero, Lotza kulturgunean elkartuko dira taldeak. Haur hezkuntzako 1, 2 eta 3 mailetako aurrei eskaintzen zaie jarduera hau, eta lehen hezkuntzako lehenengo mailatik hasi eta 6. arteko ikaslei. Izen ematea ekainaren 1-tik 4 izanen da. Plaza kopurua mugatua denez, Antsoainen erroldatutakoek eta 3 asteetarako apuntatzen direnek izanen dute lehentasuna. Gero, 2 astez parte hartu nahi dutenek, eta azkenik, bakar batean apuntatzen direnek. Plazak baino izen emate gehiago jasoko balira, zozketa eginen litzateke. Izen ematea bukatu ostean, lehen hezkuntzako haurrak adinaren araberako taldetan banatuko dira. euskera@ansoain.eus helbidean eman behar da izena, edo bestela telefonoz. Bete beharreko dokumentuak eta prezioak online eskura daitezke udalaren weborrian. Horretaz gain, abenturazko uda uztailaren 19tik abuztuaren 6ra eginen da gaztelaniaz. Kanpamenduak jolasian eta aurkikuntzan oinarrituko dira, eta haurrak izango dira ekintzaren protagonistak. Jarduerek joko librea eta gaika antolatutako talde jarduerak uztartuko dituzte. Haur hezkuntzatik lehen hezkuntzara bitartean eman alko da izena. Aste bakarrean, 2 edo eskainitako aldi osoan eman daiteke izena. Taldeak eskariaren eta izena emandako pertsonen adinaren arabera antolatuko dira. Izan emateko datak ekainaren 2tik 8ra izango dira 012 telefonoaren bidez eta prozedura guztia eta prezioak online aurki daitezke. Bestalde, ostegunean La Ola Berde dokumentala ikusteko aukera izango da Antsoaingo antzokian arratsaldeko 7etan musutruk. Eta Antsoainekin amaitzeko, larunbatean maiatzaren 29an matur monologoa eskainiko dute arratsaldeko 6:30 eta 7 euroko sarreraren truke. Arangurenen, asteazkenean gazte antzerkiaren erakusketa eginen dute arratsaldeko 7etan kulturetxean. Sarrera doakoa izanen da, baina saioa hasi baina ordu erdi lehenago jaso beharko da gonbidapena kulturetxean bertan. Horretaz gain, ostegunean arratsaldeko 6etatik 8etara kandela artisa urrintxuak egiteko tailerra egonen da gazte eta helduendako. Izen emateak telefono bidez egin beharko dira eta 10 euroko prezioa izanen du erroldatuentzat eta 14 eurokoa besteentzat. Bestalde, baratze ekologikoaren inguruko tailerra ere izanen da larunbatean, goizeko 10etatik ordu 1:30. Landare lagunen azitegia landuko da bertan, eta izen ematea doakoa da telefonoz deituz. Apuntatzeko azken eguna gaur izango da. Eta egun berean, larunbatean, orkideak ikusteko txango antolatu dute goizeko 10etan hasita taxoaren. Jarduera honetan izen emateko epea bihar amaituko da, eta telefono bidez egin beharko da. Arangurenekin bukatzeko, eraztun jartze zientifikoari buruzko jardunaldia eginen dute igandean goizeko 10etatik ordu 1etara Zolinan. Sarrerak erreserbatzeko maiatzaren 26a baino lehenago deitu beharko da telefonoz, eta izen ematea musutruk izanen da. Iruñarekin amaituko dugu. Elena Jimenez artistak bere pisuz eroraraztea lana Ziudadelako labearen konplexutasunera egokitu du. Egilearen ustez, eraikinak ezaugarri apartak ditu eta espiritualitatea transmititzen du. Proposamena kupulatik behera doan irudi nagusi batek osatzen du, eta ari laguntzen diote aretoaren gainerakoan dauden proiekzioek eta soinuek. Pieza horren helburua, etxeko piezak erabiltzeari esker konbentzionaltasunarekin amaitzea da, errepikapenean oinarritutako proposamenen bidez. Erakusketa datorren ekainaren 27 arte bisitatu daiteke doain. Bere pisuz eroraraztea erakusketaren pieza nagusia Ziudadelako labearen kupularen erdiko dibidietatik behera doa. Zeramikazko pieza ugariz osatuta dago, beren banda ezegonkor eta euskorretatik zorura arte zintzilik. Antolaketa horrek mugimendu irudipen bat sorrarazten du ikuslearengan eta horren osagarri pieza inguratzeko aukera ematen dio. Bidea emanez horrela errepikapenean oinarritutako mezu inprimatua behin eta berriro irakurtzeko. Pieza horren mende ere badira metaletan, kobrean, aluminioan eta latorrian inprimatutako beste batzuk. Artistak pieza batzuk makurtuta irudikatzen ditu eta indarrak azpiratuta beste batzuk. Zoruan atseden hartzen ari direla beste zeramika batzuekin batera. Pieza nagusiak ezin dut esan inoiz hutsik egin ez dudanik multzoa du lagun, ontziteria baten suntsipena erakusten duen ikusentzunezko proposamena. Ez dira etxeko objektu aseptikoak, inprimatutako dekorazio berezia baitute, gertuko horman ikus daitezkeen orbainekin berreraikita dagoena.
kulturguneetan bildutako irudiekin egindako patchworkaren zatiekin osatutako konposizioa da, eta bere mezuen interrelazioak eta narraziotik ondorioztatzen diren sinergiek bere benetako informazioa aldatzen dute. Proposamenaren bidez, Elena Jimenez artistak gizarte arauak eta nik ez dut inoiz hutsik egin ildoa apurtu nahi ditu, eta bilatu pertsona bakoitzak ez erantzutea besteok harengandik espero duten horri baizik eta ezarritako ereduak haustea. Eta errebeldia ideia etxetiar baten bidez egiten du, objektuen eta haien materia fisikoaren narrazioek eta testigantzek osatua, konbentzioak hausteko asmoz, errepikapenean oinarritutako proposamenen bitartez. Horrela, material baten irmotasunaz baliatzen da sentimendu bat, gaixotasun bat edo min bat irudikatu ahal izateko. Piezen bidez, erresistentzia fisikoen ezaugarriak erakusten ditu, eta horiek kolpe batez, erorketa batez edo beste mota bateko eraso batez zatituak izateko gaitasuna. Eta puskekin, hausturaren tentsioa irudiztatzen du, liskar baten, gerra baten, sentimenduekin lotutako lasaitu baten eta frustrazio baten ondorengo hondarrak edo hondakinak. Eta bestalde, maiatzaren 21ean, Iruñeko udalak kultura aniztasunaren nazioarteko eguna ospatu zuen elkarteekin batera. Gainera, udalak Iruña polita kosmopolita abiatu zuen, hiri askotariko integratzaile multikultural eta irekiaren aldeko mezu publikoa. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko, Zean Maizen azken bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Nire ador
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.